da, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxan osotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txukina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai, ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidana. Nire, bai, txikitatik, baitu duan usaia da, bolbora usaia. Eta batituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ikusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztan da, hor zeru erdian. Esan dugu, tradizio gaita ikagarren urtean lehenengo txupin jaurtitze hori, baina 40ko hamarkadatik eta udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira pandemiak urteetan eta hori da? Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, herrituak edo ohiturak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun alako barniz moduko bat, baina 1931, Juanito Etxepare Aramendi izeneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 41 batean edo, Jokintxo Ilundainek eta eramatzuten udaletxera. Segiro, bortxe Nafarroako Larrialdietako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu, esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek, itxaso medikuare izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen, guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe, uztailaren 14 arte,
agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hementik egiten dugula,